planteatu izan duguna izan da diru laguntza lerro bat. Diru laguntza lerro hori 2.640 eurokoa izango litzateke, datorren 3 hileetan posibilitate egiteko beste bizitoki bat puntuala eta egoera hau aurre egiteko edo aurre ahal izateko guk egin behar duguna izan da larrialdi sozial egoera aurre egiteko. Hori araututa daukaguz 4 hilabeteetan bidiretu egin behar dugu euren familia honen egoera. Horretarako esan dugun moduan, hotel batera joan dira eta datorren 3 hileetan posible ahal izateko diru hori jaso eta beste bizitoki puntual batera edo denboraldiko bizitoki batera posible joan izateko. Alokairu, beste hotel bat, logela bat, eurek ikusteko. Diru laguntza honek bideratzeko eta familiei eta pertsonei arreta behar den moduan egiteko gizarte zerbitzuetatik, ikusten ari gerena da baturen jokabidea larria dela. Ikusten dugu informazio eskorra emoten ari dela, itxaron faltsuak sortuz, eta familiei eta jendei gomendatzen diru laguntza honek ez jasotzeko. Argitzi behar dugu bebai, realojoren eskubiderik ez dagoela. Eta jokabide honekin zailtasuna ikusten ari gara batez ere familiaengan. Uste dut importantea dela diru hori jasotzea eta irtenbide bat eukin daite.